Plan Reactivar Navarra. Nafarroa suspertu. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Egun bakoitza desberdina da, eta pertsona bakoitza bakarra. Mikel, Leire, Javier, Omar, Maria dugu izena. Oso desberdina gara, baina bada batzen gaituen zerbait. Nafarroa. Lur honen parte gara. Hemen jaio ginen, hemen bizi gara, edo hemen gabiltza lanean. Lur askotarikoa, bakarra, ederra. Mendia, ordokia, goi ordokia, eta erdi basamortua biltzen dituena. Soroak, industria, energia, turismoa, guztiak batera. Landatarra eta irikoa, tradizioa eta modernotasuna. Erro indartsu eta izaera bereziko erreinua. Bertako gizon emakumeen aleginari esker, Europako hegoaldeko eskualde lehiakorrenetako bat. Nafarroa gure etxea da. Gure nortasun ikurra. Gaur, erronka berriei aurre egin behar diegu. Koronavirusak eragindako krisia, Europak markatutako bidea, eta azken hamarkadako aldaketa azkarrak. Guzti ona ahalegina eskatzen duen lan bat. Mikel, Leire, Javier, Omar, Maria. Gizon emakume guztiok, konpromiso bakarrarekin. Nafarroa suspertu. Nafarroa suspertu planak, bost misio nagusi identifikatzen ditu. Ekonomia, iraultza digitalerako prestatzea. Transizio ekologikoa bizkortzea. Gizarte kohesioa bultzatzea. Lurraldea egituratzea. Eta gure bizikidetza ereduan sakontzea. Sektore publikoa erreformatu eta irmotzea eta gure nazioarteko dimentsioa zabaldu eta sendotzea eskatzen dute misio horiek. Nola eta Europar Batasuneko Next Generation berreskurapen planarekin bat eginez. 2030 Nafarroako estrategia digitalaren, Nafarroa Green transizio ekologikorako estrategiaren eta estrategia inklusiboaren barruko 125 proiektu baino gehiagorekin. 3.400.000 eurotik gorako inbertsioak azkartzea ekarriko dute proiektu horiek. Ezagutu Nafarroa suspertu plana.